Eta zer goguen zuek ez deko zu orduen gerra kontuen, baina etzien entzun da, seguru baiet zerbait, ezta? Amak eta aitek zer? Gure txien itzamen asko berbaiten, gerra denbora. Gerra denboria zitzen berbaitetan. Durangoko bombardeoaz bez? Bueno, gure txian grabatzen ere bizizina, bomba bota ben. Bomba bota ben. Denda bat eukien, dona kontuzala. Bueno, horien desatzen jaku, azkiroago esan, nun eukien, zuen familia nun eukien denda? Amerikanen eukien tela dende. Numero gutxi gara dira? Ama bizien ginen, ama bosten gure hor. Eta josten daikene gure xekoketan gerretera. Leurek ziren batzokiko. Magundi ezin bizien, gazte bizien. Zuen amak zuen izeko? Nire ama ez, izeko bizien. Izeko soldaba iztazien. Bi eskonduek proba bataz, eskonte. Foralaz. Foralarekin. Forza, nagoz anamaik aurte. Beste izurikare jeno bizien, eta beste aurten ez zepen bizien. Eta ere bizien josten egin dendan, da montespatxak. Horren denak apuntu zituen modu. Eta geratu zineten, denda barik. Laboretan egin, japusak guzti. Ez barik, makina pere... Lau makinara bostan, laboretan. Nos, bombardeo gune ere gero. Gero. Orduen, gero gueltatuko gara, baina hori bai esaten jaku. Ez kakorretan gu bombardeoa zen. Bakarrik apuntu zola den dieta txien. Bai, hori badatzen dago. Baina bizketzen dut zen. Eta gero bizketzetik nora joan zineten? Bizketzetik soldikera. Soldikera. Eta gero karrantza. Osea, que bidietako batera zenuten egin. Gero Torlavegara. Gero handi Santanderrera. Santanderren hartu barkue eta Frantziera. Frantzian. Frantziakoa gero. Bai, ez da. Frantzian ez esan hartu, ze gobernu ella kopuru handi zeukela Euskaldun ezena, pero bueno, Espainiatik joi izenak eta eskino esan hartu. Osea, Kataluniara jo ginen. Katalunian egon ginen, etxeik etxe, banan dute bezkaltzen, da emuz buenolako etxesar bat edo goiteko, da etxe ginen erreparti dute. Eta hori goguendeko zuen, hori bekontaute? Gero amamaz, ni amamaz egin nintzen beti, baina amama